callo, cuchicuchi, mariluchi, aupa cuadrilla, zer modu zaudete? Datorren azaroa ere, amarrean, altxasun, askapenak, hogeita bost urte betetzen dituela, ospatuko du, eta ospatuko dugu deno. Hogeita bost urtez, munduari, geure kolore emanez, euskaratik, elkartasunetik, alaitasunetik, aupa koloretako mundua! Azaroaren amarrean altxasun, goizeko amaiketan, hasiko da, egun osorako prestatu den festa izugarria. Joaldunak, musikariak, txarapartariak, denetarik, eta amaika tardietan, irrien lagunak. Plazatik mundura ikuskizun berriaren estrenaldi mundiala izango da. Hau pasue, satorte, azaroaren amarrean, altxasura. Horazkapena!